Ez daukat arazonik historioa bentzuteko. Baina mezen ez maritxu,
Venga, Jackie, que comencemos. Al saber tanto, va a llegar el cocinero y cuchi da la abuela pura, arranco rigor en vela de mi tarjarita. Esta taberna no la ingreseco o pensar esa que veo. Cuando lo hago, me estoy bien, para que eso. Roberto ha ofertado su asola. Unibertsitatea paso arazi zuenean. Ospetsu bilakatzea nahi izango zuen. Baina, honelako auztie, mesende gutxi egiten diote, bere izen onari. Argibideak eta lekukoak bilatuko leiko edera hogeita amalegun. Aste betean aurkituko dut, behar adimia bilitzen, pari hori xe. Prezti izango gara, zure lekuko edote bat jasotako. Pasatu dira mendik, errektore jauna. Ilun zamarra du egiten dira. Ez da erraza ez. Nire iritziz, oraindik lehenko gartatzen ez. Rafa. Jakina. Eskribo gauna. Hortatu zara. Ongietorri, Rafael. Zer moduz, gozatu gara, azkenengo azterketetan. Gusto da beratu nez, erretara jauna. Hauziak erabintzizkidan beldurrak usatu, eta denak handitu ditu. Nabar nintzeko, gotaren bat zain. Zuzenbide administratiboan, dikain jatea dure. Eta erromatan eran, kun laude, erretara jauna. Zalde da, pare bat bakarrik egin nintzik. Gabona gaurtik, parurak, berarekin izkontzeko eskatu zizu. Eta ezentza jaso zuen. Horrelaxe da, eta eta jona. Ezentza eman da nio lehenago, etxean, komentatuko zuen, noen, ez da? Bai, eta jona, aitari eta amari inpatu nio. Eta nio. Gauza bat esan behar dizut. Badakide lan nor izango den Paularen senarra. Bartolo. Bartolo? Badaki beroren nolako den ornote hori? Ez. Nahastu egin ez. Arrando hori esan beharrean Bartolo esan dizut. Arrando hori da bai garbi dago. Paula arrando hori dekin ez kontu beharko. Arango reirekin, basakrezta gutxada baina hori, ez dut batik joroko zabantzari. Dena dela, ez esan hori jarrape, zuri, oaz, hain, gotea, hain, ikatu. Baina, pero zona, baina, ni... Baina, zuri, Zuse, bantzen pausiau, Adrebiek, arrazoiak gota dituzte. Baduzue beste esatekorik erabakia baino lehen? Nire adetik ez, jauna. Nire? Nire? Zer edo zer falta zait. Zuek, Maritxu, eguerdiko amabietan bastatzen zuek, eta zontzietan abaldu, ez da? Bai, jauna. Baina, zenarrarekin kanpora joan beharra izaten duzulako, noizian behin ezarela etxean egoten ere egia da. Bai, jauna. Eta, dut partean edo, zamunke liburuan irten behar izan zenuten, naiz ondo gogoratzen. Baliteke. Hori xekatu nahi duen erabakia gogoratzen.
jaun andreok, hautsi duzue epaia. Ni neun izango nauzuela, Paula Orozana eta Rafael Mendizabal, ez konduko dituen apaizan.